Azken txapan sartuta, gai potolo bati heldu behar diogu, eta azterketa bikoitza egingo diogu nolabait proiektu potolo bati, ez? Euskal Herria lurralde bizia mugalde, mugak erronka bihurtzen. Lehenik eta behin, proiektuaren nolabaiteko aurkezpena egingo da, hemen daukazue lantaldea prest, eta ondoren urrengo ordu erdian mahai ingurua, biak ere Isabel Elizaldek gidatuta. Lehenengo zatian beraz, proiektuaren aurkezpena, lurralde atxekimendua aztertuko dute, muga hurbileko herritarren bizipenak eta egunerokoan dituzten oztopoak, mugalaritza kultura edo izan daitekena zertan datzan irudikatzen lagunduko digute, eta bizirauteko edo ze tresna eta praktika erabil daitezken proposatu. Esan dakoa, Isabel Elizaldek gidatuko du proiektuaren aurkezpen hau, Bera Nafarroko Gobernuko Landagarapeneko Kontseilari izandakoa da, eta besteak beste nekazaritza babestuaren beharra defendatu du, eta esan behar da baita ere, Eusko Ikaskuntzako Nafarroko lehendakari ordea dela. Zuena daitza. Egunon, eskerrik asko. Egunon denoi, eta eskerrik asko hemen egoteagatik azkeneko ordu hontan eta azkeneko txampa hontan. Maila altua utzi digute aurrekoek, orduan badugu erronka guk ere orain hemen. Bueno, lurraldetasuna, Euskal Herria, lurralde bizia, muga espazioa, aldaketa klimatikoa ere, ukitu da aurreko mailetan, baditugu erronkak. Guantxen, mai inguru hontan, egin behar duguna da pixkot hurbildu, baditut hemen hiru lankide, hiru lagun, begirada bat bota diotena gure lurraldeari, eta hasiko gara, irutzen baldin bazaizue, aurkezten dizuet, lehendabiziko, eta gero hasiko zate azaltzen zuen ponentzia. Nire ezkerkoaldean, Gorka Frater Sirigoyen, Euskal Herriko Unibertsitateko Subiranotasun Europako Herrietan masterreko ikaslea da. Eta masterra amaierako lanerako Peio Martikorena Fundazioarekin batera Euskal Mugaldea ikertzen ari da. Mugaldeak ulertzeko marko teorikoa berritu batean, biharra oinarritzat hartuta, bere ikerketan helburua xareta, bera, eta etxalarreko egungo mugalde fenomenoak identifikatzea eta historizatzea da. Hau da, Gorkak azalduko digu, muga hurbiloietan zer den pasatzen dena. Azkeneko urte hauetan, jendeak nola bizi izan duen muga hori, eta zuk zure ikuspuntu, zure lanketa teorikotik nola ikusten duzun ere muga hori. Hori da, Gorkak azalduko diguna. Nire eskuineko aldean, Simon Carrer, Ipar Euskal Herriko Garapen Kontseiluaren kozuzendaria. Garapen Kontseilua beti guretako eredu garria da. Aurreko hitzaldiarekin ere arron lotua eta seguraskia inbertze gauzak horreri gehitzeko eta lantzeko ere parte hartzea nola egiten den gizartean. Bino gaur, eta horriko zara guri pixko eta zaltzera esperientzia bat egin duzuena, baita mugan, hurbileko muga hortan, eta mugaz gaindiko mugalur proiektua. Hor jaso duzuena eta horren inguruan ze ikasketak lortu duzuen, edo ze galderak ate diren mai gainera. Eta nire ondoan, Aizpea Leizaola egaina, antropologoa da, Euskal Herriko Unibertsitatean, irakaslea agregatua da, bai eta bertako antropologia master ofizialeko zuzendaria, doktorego tesia Euskal Herria zatitzen duen mugaren inguruan egin zuen Paris Amar Unibertsitatean, eta muga eta identitate eraikuntza prozesetan aditua, baduzu lan handia horreina. Bere beste ikergai nagusiak ondarea, memoria gatazka osteko, testinguretan, eta oroar euskal kultura dira. Hasiko garaia, denbora gutxi dugu, badakizue, bakotxak 10 minutu, Gorkakin hasiko gara. Ze gertatzen zaigu muga hortan, hurbileko muga hortan? Bai, bueno, argi dago, gaur egun nazio ikuspegiaren birartikulazio garai batean bizi garela, eta nire ustez prozesu honetan oso garrantzitsua da teoriaren oinarri konkretuak
identifikatzea eta proposatzen ditugun lurraldetasun berriak berriz ba, gauza konkretuetan oinarritzea. Honetan, nik ikusten dudanez, euskara eta muga dira erronka ba, nagusienak. Biek badituzte ba, tradizio politiko luzeak. Lehenengoak oraindik lan handia eskatzen badu ere, ba, arreta maila esanguratsu bat jasotzen du. Bigarrenak, berriz, gure ustez, ba, apur bat gutxiago. Bereziki kontuan hartzen dugunean, Europar integrazioaren paradosa. Hau da, estatu muga azken hamarkadotan ireki, ustez, ba, ireki den arren, mugaz gaindiko harreman asko ahuldu egin direla. Gure ikerlana mugaren paradosa hori argitzeko beharretik sortzen da. Gaur egun mugaldearen egoera lurraren arrasean eta beraz egunerokotasunean zein den eta nola heldu den ulertzea da gure helburu orokorra. Aurkezpen honetan beraz gure abiapuntu teorikoak eta xaretan, beran eta etxalarren murgilketa etnografikoaren bitartez garatutako analisi nagusiak laburtzen saiatuko naiz. Mai inguru honetan eta kongresu honetan zehar ateratako mugaldearen inguruko berrikuntzei ekarpen txiki bat egiteko esperantzarekin. Hasiera batean argi agerian dago Euskal Herriari hain ertxiki dagokion aztergai hau mugaldearena ikertzeko tresnak oso mugatuak direla zentzu batean. John Agnewek The Territorial Trap, edo lurralde trampa, deritzona, biztan da Euskal kasuan. Lurralde kontzeptu garaikideak, estatua, subiranotasuna, muga, esentzializatu eta anastu egiten dira egunerokoan, eta esanahi historiko gutxirekin. Euskal kasuan, bi aldetatik datorkigu nola baita esan da naspila epistemikoa. Alde batetik, bi estatuen paradigmek, euren muga barruetara, mugatzen dira batez ere, eta horrela bestaldekiko harremanak nola ikusezin bilakatzen dituzte eta ere materialki desegin. Baina bestaldetik ere, mugaz gaindiko batasuna askotan itxuki aldarrikatzen baitugu, soilik simbolikoki komeni zaigunean, eta bestaldeko errealitatearen ez jakinean. Igorra edoren hitzetan marketing estrategia huts bezala. Beraz, ezinbestekotza jotzen dugu, mugaz gaindiko espazio sozialen, hau da, mugaldeen, analisia etengabe aplikatzea, akademian, instituzionalki, politika gintzan, eta bar. Mugaldeak pluralak dira, geografikoki lausoak eta eskalan hitzak. Hau da, ez ditugu zertan urtu behar, estatuek fetitxe dituzten mugalerro me eta zehatz mehatzen bitartez, lurralde trampak berak lukeen bezala. Euskal Herri osoa uler genezake mugalde bezala, baina baita tokiko eremuak ere. Xara, Zugarramurdi, Bera eta Etxalarrek osatzen duten herri xare historikoa adibidez. Are gehiago, tokiko ikuspegi honek eskala nazionalean bistatik desagertu daitezken fenomena batzuk ikusarazteko balio diezaguke mugaz gaindiko harremanen eguneroko indargune eta holgune hurbienak azaleratuz. Honez gain, tokiko mugalde marko bat ertxiki ikuspegi historiko batekin aplikatu behar dela uste dugu. Izan ere, eta aipatu Europar integrazioaren paradosara itzuliz, muga teoria garaikidearen hanka sartze handi bat, tendentzia orainkoi edota ahistorikoa izan da. Estatu gaineko egitura berrien sorreretan soilik arreta ipintzerakoan eta estatu mugaren betiko izaera aldakorra zaztuz, Schengenek mugak nolabait erauzi, eta aro erabat transestatal bat adieraziko zituela argudiatzen zuten batzuk 2000 urtea inguru. Errealitate askotan, alderantzizkoa izan dela ikusirik, mugaldeak historizatzera behartuta gaude. Hau da, estatu muga sinpleki irekiala izten den entitate abstraktu bezala ulertu baino, mendetan zehar baldintza ezberdinen bitartez gauzatzen den prozesu etengabe bezala aztertzea. Guk batez ere, estatu mugaren lau baldintza historiko azpimarratzen ditugu. Geopolitikoak, adibidez, diplomazialariek muga tratatu bat adosten dutenean, edo konkista militar batek muga bultzatzen duenean, tekniko-ideazionalak, adibidez, teknologia kartografikoak eta espazioaren inguruko ideia politikoko berriak ezartzen direnean,
komunitateekikoak, hau da, herritarrek estatu zatiketa bera baldintzatzen dutenean, eta politiko-ekonomikoak, hau da, estatuek mugaldeko ekonomiak bere ganatzen dituztenean. Mugalde teoriaren balioa aktibatu egiten da, hain zuzen, denborazko baldintza ezberdin hauen ondorio soziologikoak mugatik at dauden espazioetan mapatzen direnean. Bale, orduan, zein da xareta, bera eta etxalarreko mugaldean gaurko une historikoa? Landalanean argi geratu zaigu gaurko mugaz gaindiko harremanak ahuldu direnean ere ba, esparru soziokulturalean dutela batez ere indargunea. Antzinatik jarauntxitako mugaz gaindiko familia loturek, kultura partekatuak eta noski euskerak berak, sare intimo eta nolabait esanda organiko bat osatzen dute kasu askotan. Sare honek berriz mugaren alde batetik bestera, harreman sozialak sortu eta reproduzitzeko jarduerak bidaratzen ditu. Adibidez, bestaldean lagunak edukitzea, edo bestaldekoekin aisialdia partekatzea, edo bestaldean ba, bikotekideak aurkitzea ere. Hurbiltasun honen adierazgarria da, mugaldetar askok bestaldeko herri hurbietan ibiltzerakoan eta sozializatzerakoan nabari duten konfiantza eta urkotasun orokorra. Sare intimo honi mugaldeko kapital soziokulturala deitu geniezaioke. Gainera interesgarria da mugaldeko kapital soziokulturalak kultura politiko abertzalearekin duen harremana. Askotan alderantziz proportzionala da guk ikusi dugunez behintzat. Alde batetik mugaldean oso txertatuta dauden batzuk, batez ere belaunaldi zarragoetakoak, ez dute nahita ezko euskal kontzientzia abertzalerik. Naiz eta abertzaleak ez izan edota kasu batzuetan antiabertzaleak ere izan, alere izan daitezke erraz ba, benetazko mugalariak. Eta mugalaria ez terminoaren konotazio zehatz horretan ez, jendea pasatzearena, baizik eta terminoaren erroen zentzu lausoan. Hau da, alde batetik bestera bizitzen direlako eta gainera euskeraz. Mugaren alde batetik bestera. Beste aldetik, oso mugaldetarrak ez direnentzat, edo mugaldeko kapital soziokultural gutxi dutenentzat, kultura politiko abertzalea bestaldeko begiradaren abia puntu izan daiteke. Interesgarria da, adibidez, elkarrizketatu nuen beratar baten kasua. Abertzale sutsua eta gazte mugimenduko kidea, gaztea zela muga jausteko beharra ikusi zuen, eta beraz, benta batean lanean hasi eta mugaz gaindiko kuadrilla bat osatzera ere heldu zen. Baina tokiko mugalde honen ahulgune nagusia sozioekonomikoa da. Kapital soziokulturala duten askok, adibidez, ez dute ezta pentsatzen ere bestaldean lan egitea. Naiz eta baldintza hobeak egon edota lan harremanak eta gai fiskalak gaur egun egia esan Europar integrazioarekin oso harmonizatuak egon. Noski badaude salbuespenezko kasu batzuk eta esanguratsuak oso eta askotan kapital soziokultural horrekin lotura handia dute, adibidez, mugan bertan bizi den bikote bat ezagutu nuena, bikotekide bakoitza alde batekoa eta Andrea estetizista bat da eta bi aldeko bezeroak ditu eta beraz bai mugaldeko harreman ekonomikoak berresten ditu eta baina bueno hori nire ustez salbuespen bat da. Beste kasu interesgarri bat aipatu beharko litzatekena Bentena da. Bentak mugako instituzio ekonomiko propioa da, eta mugaz gaindiko elkarlanaren bitartez funtzionatu dute beti, modu askotara, eta baita bi aldetako langileak elkartu ere. Bai, perfecto. Baina salbuespenezko kasu hauetaz gain, mugaldeko egoera sozioekonomikoak ez du zerrikusirik orain dela nahiko gutxi zenarekin. Lehenengo belaunaldiek kontatu diate mugaz gaindiko lan harremanak lehen ze arruntak ziren, ez? Adibidez, Xarako Birramon bat ezagutu nuena, 14 urtekin berara joan zen lan egitea arategi batean, ez? Eta horrelako beste adibide asko dauzkat.
ohiko kontrabandista askok kontatu didaten istorioak mugaz gaindiko eguneroko ekonomia sofistikatu baten batena da. Gizarte zibil osoaren eta adin talde guztien inplikazioa, kodigo sekretuetan idatzitako ordainagiriak, mugazainei buruz ohartarazteko komunikazio sistemak, oso ezagunak, ikertuak eta batzuetan erromantizatuak dira fenomeno hauek. Diasporako kide hoi batzuk ere argi erakusten dute mugaldean nola erreproduzitzen den ex situ. Badakit aizpeak askozkiago duela diasporaz aipatzeko, baina niri oso interesgarri egin zitzaidan nola askotan bestaldeko bati esker, baina Ameriketan Coloradon adibidez, bestaldeko bati esker lana eta hobea lortu zezaken euskal gazte batek, indianu gazte batek, ez, esaten den bezala. Berako gizon batek ongi laburtu zuen konfiantzazko mugalde ekonomia hau, eta bere ustez elkarreri favorik galdetuta erreproduzitzen da ekonomia hau, edo erreproduzitzen zen. Baina atzerago, eta ja amaitzen, atzerago ere jotzen badugu, estatu mugaren gauzapena, oraindik ahulagoa zenean, egitura sozioekonomiko are sendoagoak aurki ditzazkegu. Fazeriak honetan eredugarriak ziren. Bi aldetako herritarrek osatzen zituzten mugako lur komunalen erregimen hauek. Euskal Herrian zehar arruntak zirenak, ez bakarrik estatu mugan bertan, baina noski estatu mugan garrantzia handia hartu zutenak, hain zuzen ere mugatratatuak erabat baldintzatu zituztelako. Oraindik batzuk existitzen dira, baina mendeetan eta gian mil urteetan zehar, biziraute materiala modu baketsuan kudeatzeko izan duten gaitasuna eta garrantzia dagoeneko galdu egin dute beraien antzinako autonomia politikoarekin batera. Eta ja, hemen amaitzeko, ondori izta genezake orduan, mugaldearen historia sozioekonomikoaren hiru une nagusi hauen konparaketak, hau da, antzinako autogestio politiko-ekonomikoa, 20. mendeko sozioekonomia bizia, kontrabandoa adibidez, eta gaur egungo tokiko zatiketa ekonomikoa, konparaketa honek iradokitzen duena zera da. Mugaldearen geruza soziokulturala ekonomikoki erreproduzitu dela historikoki. Eta ondorio hau, gure ustez, aztezina da eta sakondu egin behar da Euskal Mugalde ikerketetan, eta praxiari begira, ja hemen amaitzen, esan dezakegu mugalaritza garaikidearen eraikuntza etorkizunean epeluzeko arrakasarik izango badu, batez ere sozioekonomian gauzatuko dela. Eskerrik asko, eta barkatu. Eskerrik asko. Gaia interesgarria, oso interesgarria, denbora gutxi laburtu behar dugu denbora gehiago hartu. Onta zulasteko, dudik gabe. Erran dituzu gauza oso importanteak, harreman soziokulturalak oinarri, sare organikoak, hurbiltasuna, konfiantza lortzia, eta gerore niretako importantea da azkenean ere muga horiek batzutan hori ikusten diren estatu aldetikan arazo periferiko bezala, ez? Eta ez zentralak. Eta mugalariak bai, eta mugatarrak ere bai, zeren mugatarrak sentitzen dire mugan bizi direnak. Eta ja, baguzi Simonen gana. Simon, Mugalur proiektua, hor ibilizate buru belarri bilerak egiten muga guzian barna, herri guztietan, Zedernagara Lur Elkartekin batera. Konta iguzu, zer da egin duzuena, zer da jaso duzuena? Bai, eguerdion eta mila esker gomita horrengatik. Baditut irudi batzuk, ez dakit fitxatzen ahal denez, ez da grabe etorriko dira. Abiatzen gira, behar galdera eta gorkak aipatu duen paradoxa berdinarekin, eran nahi du, Schengen akordioen baitan kontrola sistematikoa kendu denetik, bada olako jenden baitan sentimendu bat, ateratzen dena, iparalde eta egoalde deitzen ditugun ere muetako jenden artean, harremanak tipituz joaiten direla, edo joan omen direla. Beraz, Mugalur proiektuak galdera horiek aurrekari bezala hartuta, Euskal Mugaldeetako bizipenei interesatzea proposatzen du.
Mugaldetako dinamismoan neurtzeko, Europa mailan, xifre bat erabiligui da. Alde batean bizi eta bestean lan egiten duen jendean kupurua. Hori, hemen Euskal Herrian, 4.000koa da, kasik, bialdetako mungimenduak hartuz. Oso guti da, beste muga batzueri konparatuz. Ez itaik hainbeste interes lan egitera joitea beste aldera, lantzariek berdintxuak baldin badira eta desmarsa administratiboak pizuak direlarik. Muga proiektuak proposatzen du bizipenen ikuspegitik lan kualitatibo baten eramaitea. Xifre hauetatik aratago, zein diren eskal mugaldeetako bizi hainitzak ohartzeko. Ohartu zizte mugaldeak aipatzen ditut, eta ez mugaldea. Hau ere mugalur proiektuaren proposamen bat delako. Muga eta mugaz gaindikoaren bizitzeko molde desberdin eta hainitzak agerian jartzea. Ez dugu harreman bera muga kontzeptuarekiko, familia historioa, hizkuntza gaitasuna, bizitokiaren arabera eta bar. Azkenean, muga nozio kompleksu eta dinamikoa da. Eraikuntza soziala bezala begiratzea proposatzen dugu proiektu honekin. Deseraikuntzari buruz joaiteko eta lurraldetasunari buruz hausnarketak ekartzeko. Nola egiten dugu hori? Bon. Nola egiten dugu hori? Pasatzen. Bai? Bai. Ados, mi esker. Mugalur partaidetza bat da, lehen dendik. Garapen Kontseiluak eramaiten du, Nafarroako Zederna Garagur eta Euskal Herriko Unibertsitatearekin batera. Arkatu. 2023ko irailetik eta 2024ko irailera izan da lehen fasea eta Ero Eskualdearen diru laguntza jaso du hortarako. Mugaren realitatearen inguruan solasgunean sortzea da. Bere funtsa ikuspuntu desberdinak elkartuz, biztanlearena, erakunde desberdinetako teknikariena, ikerlearena eta marrazkilari artistarena. Horretarako 7 taile antolatu dira, mugaldetako 7 leku desberdinetan, aldi oro inguruetako biztanleak komitatuz. Mapen bidez, galdegintzaie beren eguneroko biziko espazioak irudikatzea, baita lekuekiko atxikimendu afektiboak lantzea. Edo, muga hitzaren inguruko errepresentazioak aipatzea. Bakoitzak parada izan du bere mapak ondatzeko eta bere gogoetak partekatzeko. Bururatzeko galegina zen zerri buruz joan nahi ote zuten gerora, zein zen bere ametxetako bizi ere mua, eta horra buruz joaiteko ekintza ideiak proposatuak dira horri kolektibo batean. 7 tailer egin ondotik, erronkaririk aste endaiaraino, 3 euskarri desberdin atera ditugu. Alde batetik, tailer bakoitzaren liburuzka. Zeintan gardentasun osoz, mapak guztiak jarri ditugun, baita haiei doazkien lekukotasunak eta atera diren ekintza ideiak. Sorkuntza artistikoak, tailer bakoitzera marrazkilari bat komitatu dugu. Espazio libre bat utzi diogu, tailerrean entzuten zuenetik, baina ere bere bizipen pertsonaletan oinarrituz, sorkuntza proposamen baten egiteko. Batzuek zuzenean egindute tailerraren denboran, beste batzuek berriz entzun eta geroago sortu dute. 7 sorkuntza biziki desberdin ditugu. Beren moldean kondatzen dutenak ere bai mugaldetako bizia. Eta azkenik, formatu original batean, ikuspegi desberdinak nahasten dituen euskarri bat kazeta formatuan sortu dugu. Horretan, teknikari eta ikerlean tekstu analisia edo irakurketa proposamenak, baina ere tailerren ondorioz agertu diren hainbat galdera eta osnarketa bildu ditugu. Badira ere biztanleen aipuak, taileretan jasoa komiki bat, eta osoki ideki eta mapa artistiko bat agertzen da, afitxa baten gisara. Mapek badute eragin handia gure mugaren ikusteko moldean. Mapetan, mugak, linea fin eta mugiezineak bezala ikusten ditugu. Hau eraikuntza sozial bat da.
Ez dira beti mugak ola izan, eta ez dute zertan betirako ola izan behar. Hauek estatu nazioekin doatzi. Maparen ardura handi horren parean, pentsatu dugu tailegetatik ateratakoaren kondatzeko, manera ona izaiten altzela mapa desberdin baten proposatzea. Asisko Urmeneta eta Dom Kampiztrom marrazkilariekin lan egin dugu horretarako. Marraztuak diren guziak, tailegetatik ateratako eremu horien bizipen anitzak eta aberatsak dira. Mugari gabeko mapa bat egitea zen helburua, zeintan mendigunea eta bidasoaldea nahasten diren. Muga, zauri baten erara ikustea proposatua da. Bi jendek josten dutena. Harremanak azkartuz sendatu nahi den zauria, baina hala ere beti aztarna bat bizirik uzten eta utziko duena. Mapa hortan denboraren barnatasuna agertzea proposatzen da ere. Uartu gira zenbat importantzia zuen horrek, mugaren ikuspegietan. Izan iraganaren pizua, baina ere gerora begira proiektatzen dugunarena. Barnatasun hori agertzen da koloreen bidez mapan. Euskarri hauek guziek ez dute zertan mugaldietako biziaren errealitatearen kondatzeko pretentzioa. Ez dute deus finkatu nahi, baina gogoetatzeko elementuak ekartzea dute helburu xumea. Hauek begiratzean erreakzioak sorkuntza berriak egitera da gonbinapera. Bukatzeko, lurraldetasunaren ardatza hartuz, sar gaitezen bildutako materialaren parte batean. Muga eraikuntza sozial bezala hartzen denean, ohartzen gira nola gure eguneroko joerek, usaiek ere eragin duten muga horren eraikuntzan. Aipu batek argi uzten du ideia hori. Ene familian, hazi izan gira anti-euskaldun bezala. Eta biziki giro frantses batean hazi izan niz, eta beraz, muga nik betidanik senditu izan dut. Enetzat, muga argi zen. Etxaiak ziren bestaldean. Piskat karikatura bat da, baina etzen etxea. Eta orain bilakatzen da etxea, gero eta gehiago abian bainiz, eta nior ari bainiz ere nire burua edukatzen hortan. Gako bat emaiten digu hor, taileretan atera dena ere, hezkuntzarena. Nola irudikatzen dugu bestaldea. Ukaiten dugun hezkuntzak moldatzen du ainiz percepzioa, mugak egiten edo desegiten dira hortik partez, mugaz gaindikoa egitea partez mugaren afirmatzeko modu bat da ere, mugaren bestaldean kokatua den beste batengana joaitea bezala. Zertarako nahi haute dugu beste horrekin harremanetan sartuz. Mugaz gaindikoaz hitz egiterakoan molde bat ote da euskaldenaz ez hitz egiteko, edo tresna ona dea euskalde jendartearen kohesioa pentsatzeko eta bultzatzeko, dependentzen du nundik hartzen ditugun muga eta mugaz gaindikoaren kontzeptua. Pista bat ekartzen digu mugalur proiektuak iztegiaren inguruko gogoetekin. Parte hartzaile batek onela dio. Saiatzen naiz muga hitza ez erabiltzen, zaila da. Nahiago dut pasabidea deitu. Ez dut maite iparalde erabiltzea edo hegoalde. Jendea etorri da Donostitik, etorri da Elizondotik eta etorri da iparaldetik. Eta horrek xutzen hau. Ohitura bat nik uste aldatu behar duguna. Estatu nazioak ez aipatzeko, beste hiztegi bat hartzen dugu, iparalde egoalde baina azkenak, hauek ere muga bat badela bien erdian horretarazten digute, eta elikatzen dute buruan dugun irudikapen hori. Horrez gain, bi bloke homogeneo bat dira bezala pentsatzen dugu Euskal Herria. Errealitatearen muga ainitzez osatua da, errealitate biziki ainitzak badira. Beraz, hurbiltasun eta urruntasun sentimenduak eraikuntza dira, eta hauek gure joeren emaitzak ere badira. Ez bakarrik badakigu, estatu nazioak egin dute lana horretarako, baina zatiketaren sentimendu horretatik ateratzea ez ote da gure eskuden erronka handi bat. Aipu galdera hauek denak proposatuak dira muga lurkaz eta hortan, muga ipatuz lurraldearen inguruko hausnarketa ekartzen du. Mila esker. Esker mila zuei. Izugarrizko lan ederra, polita, gainera sormena, irudiekin, bertxokin, haiku horrekin, benetan zorionak eta segitu beharreko lana, pentsatzen dut. Oztopoak aipatu dituzu, bai, oztopo unitz,
Urtetan gainditu dira modu batera edo bertzera, eta guainikan ere baitugu haunitz gainditzeko. Pasatzen naiz zuzenean, aizpea, zurea da hitza, eta Gorkak errandun bezala, exitu muga hori nola ulertzen dugu? Bai, mila esker ere, nik uste, jadanik nahiko aipatua izan dela mugaren definizio beharra edo mugaren inguruko errealitateak aztertzeak zer nolako ekarpenak ekar ditzakeen. Kongresuaren baitan lurraldetasunaren ardatzaren gaia lantzeko taldean egokitzat jo zen ere muga eta diasporaren arteko uztarketaz jardutea eta hausnarketa ikerketa prozesu bat abian jartzea. Hortaz, nik gaur aipatuko dudana nagusiki work in progress edo orain martxan edo abian den lan bat ekarri nahi dut ona. Orain arte, bi kontzeptu hauen arteko uztarketa, muga eta diaspora buruz gutxi idatzi da gure artean. Oso presente daude mugakontuak diaspora aztertu izan dituzten adituen lanetan, batik bat diasporaz idatzi dutenak gehien-gehienean historialariak izan direlako orain artean, zientzia politikoetatik zenbaitzu, antropologiatik gutxi batzu. Eta guretzat importantea da ikustea hor nola agertzen zaizkigun lurraldetasunaren kontzeptualizazioaren baitan eztabaidagai eta aztergaiak diren hainbat kontu, zen puntutaraino ere izan daiteken esparru emankor bat subjektu politikoaren auziari dagokionean, eta adibidez nazionalitate bikoitzaren kontua aintzat hartzen baldin bada, eta hor goizean aipatu diren hainbat gaiekin lotura agertuko litzateke, eta baita ere diasporak izan dezaken rol edo paperaren inguruaz ere hausnartzeko, ez? Bai, lobby gisara lan egiten baldin badu bezala, edo ekonomiaren esparruan merkatu harremanetarako kidetzak planteatzen dituen gune bezala, eta aipatu eragina esparru politikoan eta kulturalean. Hemen denbora kontuak tarteko zertzelada batzuk besterik ez ditut aipatuko, eta bai nahi nuke abiatu anekdota pertsonal batetik, 80. hamarkadan Parisen ikasle nintzela, Parisko Euskaletxea aztergai dudan horren adibide ezin hobea edo adierazgarria zen garai hartan. Logela gutxi batzuk zeuden eskuragarri euskal jatorriko jendearentzat, eta logela horiek okupatzen zituzten momentu hortan, 80. hamarkadan, mugaz bi aldetatik etorritako gazteek. Hortaz, Euskaletxea bihurtzen zen nolabait ere mugaz gaindiko esparru berezko bat, zeinetan berez testu inguru, jatorrizko testu inguruan seguruenik elkarre ezagutzeko aukera izango ez zuten gazteek, elkarrekin egiten zituzten bazkariak, afariak, parrandak, eta harremanak sortu eta bestelakoak. Bai, aipatu beharra dago, eta hori diaspora aztertu dutenek azpimarratzen dute ja orain dela 50 urte baino gehiago, euskal jatorrizko jende gehiago dagoela Euskal Herritik kanpo, Euskal Herrian bertan baino, eta Argentinan horrelako aipuak entzutea ohikoa da. Jadanik orain dela 50 urte aipatzen zuten 4 milioi herritar zenbatzen zituztela euskal jatorrizkoak, eta Euskal Herri osoa 7 probintziak aintzat hartuta, momentu horretan ez ginen 3 milioietara iristen justu. Bai? Eta hori soilik Argentinako errealitatea kontutan hartuta. Hortaz, buruan eduki behar dana da ere diaspora kontzeptua aipatzerakoan nolabait ere errealitate oso desberdinetaz hitz egin dezakegula segun eta zein ikuspuntutik kokatzen garen. Eztabaida termino horren inguruan eztabaida akademiko pilo badago eta orain ez naiz sartuko hoietan, batzuentzat batez ere 19. mendetik ondorengo populazio mugimenduaz hitz egiteko erabiltzen da, beste batzuk 16. mendera atzera egiten dute, eta hortaz
euskal jatorrizko populazioaren kopurua munduan ikaragarri handiagoa izango litzateke. Eta azkenik, akaso gutxien aztertu izan den esparrua da, 20. Eta 21. Mendean, alegia gaur egunean, gertatzen ari diren fenomenoak. Adibidez, garai batean, 20. Mendeko 80-90 urte bitartean, euskal herritar hainbatek erabakitzen baldin bazuten Londonera bizitzera joatea, gaur egun alako antzerako autuak bihurtu dira Doha edo Australia edo beste edo China edo Asiako beste herrialde batzuk. Eta diaspora zeharkatzen du zuzen-zuzenean mugaren auziak, aipatu dituzute zuek biek horren bi aipu, ze hainbatetan euskal herritik alde egin duen jendeak arrazoi jakin batengatik alde egin du, gehienetan arrazoi estrukturalengatik, izan ekonomikoak, edo koiunturalak, politikarekin lotuak, gerlak, zerbitzu militarraren ezartzea mugaren bi aldetan, eta mugaz bestaldera joatea izan ohi zen, batez ere 19. mendean, lehen urratsa euskal herritik aldentzeko. Alegia, muga zeharkatu lehenik eta barku bat hartu ondoren itsasoa zeharkatzeko. Gaur egunean, globalizazioaren eraginez, aipa dezakegu diaspora askoz ere multiformeagoa dela, askozaz ere denboraren testu inguruan aldakorragoa, jendeak igual pasatzen ditu, eta hori mundu akademikoan gabiltzanok oso gertuko errealitate bezala bizi dugu, bi urte ez dakindun beka batekin, gero beste lau urte beste nonbait, gero itzuli, hiru hilabete pasa, berriro joan, eta alakoak lan munduan ere geroz eta gehiago ugaritzen ari dira hainbat sektoretan. Eta horiek denak kontutan hartzeko, datu gabeziak daude, edo ez dauzkagu errealitate hori nolabait retratatzeko edo islatzeko arazoak edo ditugu. Bai, hortaz, pixka bat ikusteko diaspora testu inguruan zer garrantzi izan dezaken mugaren auzia kontutan hartzeak, alde batetik lurraldetasunari aipatu ez dagokionez, 7 lurraldei eragin dien fenomeno bat da, intentsitate desberdinean, historian zehar, eta bereziki azken 2 mendeetan, eta horregatik ere hainbatetan aipatzen da, edo hitz egiten da, 8. Probintziaren terminoaz. Bestalde batetik, diaspora testu inguruan sortu izan dira harremantzeko molde berriak, elkarlaguntza sareak, ospakizun desberdinak, identitate prozesu berezkoak, eta egituraketa eta instituzionalizazio mailak ere gertatu dira, bai barnera begira, komunitateaz hitz egiten zen gaur goizean lehenago xio, euskal etxe formatoan aipatzen direnak, eta bai kanpotik ere egitura hoien antolaketa eta antolaketatik kanpoko onespena jokoan sartzen denean, ez? Eta hala topa dezakegu adibidez webgune bat, euskal etxeak zerrendatzen dituen webgune bat, zeinetan aipatzen den Eusko Jaurlaritzak ofizialki erregistratuta dituen entidadeak, eta zenbaki bat agertzen da, 186, 2024ean direla euskal diaspora hori osatzen dutenak. Baina ez soilik, hor badira hainbat kasuistika eta ez direnak hor alakoetan kokatzen. Eta hortaz, salbuespenak kenduta, eta hor Buenos Aireseko kasua aipa daiteke, zeinetan oso kilometro terdiren bueltan aurkitu genezaken historian zehar sortutako euskal etxe desberdinak erreplikatzen dutenak edo reproduzitzen dutenak gaur egun Euskal Herrian daukagun banaketa politiko-administratiboa topatzen duguna alako entitateetan da gehien bat bakarra dagola zeinetara biltzen diren mugaz bi aldetako herritarrak eta hor mugaren ideia edo errealitatea gainditu edo beste forma batean bizi den. Hortaz, topatzen dugu, eta honekin bukatuko nuke,
Europako testu inguruan erabiltzen den, eta hor Mugalur proiektuan askotan agertu izan zaigun kontzeptu bat, mugaz gaindiko harremanen izaera hori Euskal Herritik milaka kilometrotara gauzatzen ari den edo gauzatu den edo praktikara eraman den errealitate bat ere badela. Mila esker. Eskerrik asko. Zortzigarren probintzia, erranduzu, harremanatako eredu ezberdinak, jarduera berriak, erakunde berriak ere horren inguruan, eta mugak horre de, mugak egintu behar, eta mugak egintzen dire, eta hor sortzen dire ere hainbertze ideia eta lan nahi koman. Eskerrik asko hiruroi, eta ja, urrengo maila. Karin. Urrengo mailari heldu behar diogu bizi-bizi, leku aldaketa egingo dugu, batzuk joan, besteak eseri, lurralde bizia, funtzionala, klima, larrialdiaren aurrean, Isabel Elizaldek gidatuko du hau ere, sartu nahi duzutenean. Lurralde harremanak ehuntzeko eta sendotzeko esparruak aktibatzeko, Europako testu inguruan dauden tresnak eta aukerak aurkeztu eta xehetuko dituzte diagnostiko moduko bat egin nahiko dute ba ahuleziekin eta indarguneekin. Mesedez erlojuarekin zorroztasun eskatu behar dizuet, eh? Entzuten da? Ez, hauen bai. bueno, pues bertze mai bat oso interesgarria. Gogokin geditu naiz bertzekin jarraitzeko, bineo jakintazok heldu zitzetela, oazen. Oain ere, gai oso interesgarria ekartzen dugu. Egon gara lanean txosten bat egiten, txosten bat landu nahian, hemen gaudenak, eta bertze batzuk ere bai. Orduan, lehendabiziko aurkezpenak. Zelai Nikolas Ezkurdia, zuzenbideko ikasketak eta Europa gaietako masterra egina, Eusko Jaularitzako langilea eta gaur egun Eusko Legebiltzarreko legilaria, doktoregoa lantzen dabil, ez dakit nondik atetzen dituen orduak, eta bere ikergaia da Legebiltzar irekiaren dinamika nola ekarri Euskal Herrira. Ederki, jarraituko dugu. Bertzaldetikan, Itxaso Murua Elizain zin, soziologia aplikatuan graduatua, Nafarroko Unibertsitate Publikoan eta Europako proiektuen sustapenean eta kudeaketan espezializatua. Gaur egun, landa garapeneko teknikari gisa lan egiten du TEDerren, Lizarraldeko tokiko garapen agentzian. Eta nire ondoan, Asier Ruiz Larrañeta, zuzenbidean graduatua da Nafarroko Unibertsitate Publikoan eta abokatutzan sartzeko masterra egina du eta gainera Pirineotikan heldu zaigu. Hori ere erran behar da, eh? Bueno, txosten hau, zergatikan hasten garen txosten unekin, erran behar da txosten hau hontan lantzen dugu zer den lurraldetasuna, lurralde kohesioa kontutan hartuta larrialdi klimatikoa, agenda publikora ekarren nahi dugu, eta hor, uhartzen gara, bihar dugula nahita nahi ez ezautu lurralde ezberdinetan egiten dena, partekatu, ezautu, ulertu, eta bihar bada gogoetak ere elkarreken egin aberasteko, eta aurrean ditugun erronkei ere erresago aurre egiteko. Hori da txosten unen helburua eta posible izan du da proiektu honen barrenean eikia, kongresu honen barrenean eikia, Nafar gobernuko diru laguntzari esker eta batez ere Nafarroko parlamentuari esker. Zeren beraiek sartu zuten aurtengo aurrekontutan partida bat hau posible alizateko. Orduan hemendik lehendabiziko esker mila. Hemen gaudenok parte hartu dugu lan hontan, guain xume-xume aurkeztuko dugun lan hontan, bino erran behar dut ere gure ondoan egon du dela ere Eva García Balaguer. Eva García Balaguer da gaur egun
aldaketa klimatikoaren Pirineoetako behatokiko zuzendaria, eta gure ondoan egondu da prozesu guztian, eta aipatzekoa da. Eta prozesuan zehar ere, ondoan eduki ditugu bertze eragile batzuk, zeren guk hasi ginen gure diagnostikoak eta gure lanak egiten, minu momento batean ere erabaki ginun, eta horrela behar zelako zaseratekan ikusten ginun, ideki behar zela lantzen ari ginena bertzeragilei. Orduan, gaur ekarriko duguna, xume-xume, bizia dago guainekan, ez dugu bukatu txostena, eta eragile horiek ekarri diguten eta beraien ekarpenekin ikuste dut aberastu dugula haunitz ere lantzen ari garena. Asmoa izan entzen gaur ere, hasiko gara galderakin eta bukatuko dugu ere galderekin. Orduan, zuek nahi baldin baduzue gero erantzun galderei, izanen duzu aukera, edo bertzenaz nahi baldin baduzue bertzegun batean, edo lasai etxetikan, hartu zuen denbora guri erantzuteko edo galdera gehiago iteko gaiunen inguruan. Orduan, bertzeri gabe, zuzenean, zelai, lurraldetasuna, nola ulertu behar dugu ulertasuna, zer dago bitzorren atzetik? Bai, galdera oso interesgarria eta aldi berean oso konplexua. Lurraldetasuna 21. mendean, nola ulertu Europaren testu inguruan eta klima larrialdearen erronka hor aurrean dugularik, ez? Ba, bueno, joan gara lehenbizi, joan gara hiztegietara. Eta Real Academia de la Lengua Españolak esate baterako, zer ulertzen du lurraldetasunaz. Ba, lurraldetasuna printzipio bat bezala ulertzen du, zehazten duena, estatuaren legeak aplikatuko direla estatu horren muga barruan dauden pertsona eta egoerei. Hau da, ikuspegi juridiko bat jartzen digu mai gainean, ez? Da esaten digu legeek ze lurraldetan aplikatuko diren eta nori. Euskaltzaindiara jo dugu ondoren, eta Euskaltzaindiarentzat lurraldetasuna da lurralde osotasun juridikoa. Osotasun juridikoa, berriro lege ikuspegi batean zentratu da, eta zabalagoa da Real Akademiarena baino, izan ere ez ditu bakarrik estatu errealitateak aintzat hartzen, hartzen ditu beste errealitate eta beste eskala batzuk, baina oraindik zentzu juridikoan erabiltzen du, ez? Eta joan gara frantsesez, ia Larus hiztegiak zer ulertzen zuen territorialite itxaren inguruan. Eta bi adiera eman dizkigu, edo ematen dizkigu. Bat, estatu baten lurraldearen parte organikoa den guztia, baina, bigarren adiera bat ere jasotzen du. Eta esaten dugu, banakako, edo talde gisa, giza talde batek bere ganatu duen lurraldearekiko, edo espazioarekiko, duen harremana. Eta guk irakurri, gure txostena lantzeko irakurri ditugun Europako eta nazioarteko hainbat dokumentu eta azterlanetan lurralde kohesioaren ingurukoak, hain zuzen ere, kontzeptu zabal horri erreparatzen diote, lurraldearekiko harremanei. Eta egin duguna da, lurraldetasuna beraz, lurralde atxikimendoarekin uste dugu hortik badela abia puntu interesante bat, eta gainera ikusi dugu kontzeptu hau, harremanen kontzeptu hau lantzen dela lurralde kohesioari buruzko txostenetan. Hau da, esan dezakegu 21. mendean lurraldetasuna ulertu behar dugula harreman eta lurralde kohesioarekin batera. Eztabaida lurralde kohesioaren inguruan eztabaida askotariko definizioak aurkitu ditugu eta eztabaida irekia da, ez? Baina iruditu zaigu interesgarria gu ere Euskal Herriaren begiradatik elkarrizka eztabaida honetan parte hartzea. Eta nondik abiatzen gara horrelako azterketa konplexu bat egiteko orduan, ez? Eta hona ekarri nahi dugu Antxon Lafont, ez? Antxon Lafont ezaguna da lurralde lankidetzan, bera tesi bat idatzita dauka, praktika ere izan baitzan Baionako merkataritzako
Ganbarako lehendakaria ondo ezagutzen ditu muga harremanak eta berak bere doktoretza tesian 2009an esaten zigun nortasunik gabeko lurraldea lurzorua besterik ez dela. Eta lurraldea ez dela soilik espazio geografiko bat, baizik eta nortasun emozional eta soziala eraikitzen duen esparrua ere badela, ez? Beraz, bueno, hasten gara egiten lehenengo lotura batzuk, ez? 21. mendean lurraldetasuna lortu egin beharko genuke lurralde kohesioarekin. Baina zer da lurralde kohesioa? Eta lurralde kohesioan inguruko definizio bateraturik ez dugu aurkitu. Eta bai ordea aurkitu dugu hainbat kontzeptu lurralde kohesio kohesioari lotuta. Hor dituzu hainbat, ez? Eta gure ikuspegia izan da lurraldetasuna lotzea lurralde kohesio integralarekin, alik eta zabalena. Alik eta harreman horiek guztiak trinkotzen dituenak, lurralde batean harremanak trinkotzen dituen ikuspegi zabal horrekin. Eta azterketetan ikusi egin dugu nola lurralde kohesioa lotuta dagoela lurralde atxikimenduarekin, abia puntua lurralde atxikimendua dela, eta orain joango gara ikustera nola ulertu kontzeptu hori, baina aldi berean agertzen dira horri lotuta beste kontzeptu batzuk. Lurralde funtzionala, erresidentea, lurralde gaitasuna, nik labur-labur aipatuko ditut kontzeptu hoien guk eman diogun edo ulertu dugun moduan, segure txostenaren helburua izan da ulertzea. Nola ulertu behar dugun lurraldetasuna. Gero, Asierrek eta Itxasok irakurketa gure txostenaren azterketa kualitatibo bat egiteko, ez? Eta lurralde atxikimendua, Euskal Herrian badakigu zer dan lurralde atxikimendua, ez? Eta bai Euskal Herria hala aitortzen diogulako gure guburuari, baina baita Europa eta mundutik lurralde bizi bezala ikusten gaituzte, ez? Eta gu gure burua ere horrela hartzen dugu, ez? Eta lurralde atxikimendu handiko herri bat garela esaten da. Eta zer da lurralde atxikimendua, ez? Ba, lurraldearekiko motivazio eta konpromiso handia erakusten duen gizataldea da, ez? Guri kezkatu egiten gaitu lurralde horretan gertatzen diren gertaerak eta herritar bezala bizi ditugu, ez? Baina ikusi dugu aurreko mailan, ez, badela hor ere galdera bat erantzuteko. Orain arte atxikimenduak ekarri gaitu gaur arte eta Euskal Herria ulertzen dugu komunitate kohesionatu edo bizi bat bezala, baina atxikimendu hori galtzeko arriskua dugu. Eta galderak ere dira txosten honen parte, ze askotan akaso ez ditugu oraindik erantzunak borobildu edo oraindik erantzunak erabat itxi, baina bai egin duguna da Isabel Helena aipatu duen eragile guztiekin elkarrizketa bat zabaldu eta galderak partekatu. Beraz, gu galderari garrantzia handia ematen diogu. Lurralde atxikimendu horretatik abiatzea da guk atera dugun lehenengo ondorioa, baina lurralde atxikimendua gaur egun 21. mendean ez da nahikoa lurralde bizia izaten jarraitzeko. Eta hor aurkitu dugu beste kontzeptu bat dela lurralde funtzionala. Lurralde funtzionala erabiltzen da Europako hainbat txosten eta programetan, eta definitzen dute interakzio eremu bezala. Non harremanak trinkoak eta harremanak biziak diren. Eremu guztietan. Ez bakarrik eremu kulturalean edo hizkuntza arloan, baizik eta enpleguan, garraioan, osasun arloan, klima larrialdiaren kudeaketarako tresnetan eta estrategietan. Eta lurralde funtzional hori orain arte ikusi dugu lotuta funtzio jakin bati. Batzuek izan dira ekonomikoak, riziru, espezializazioa non garatu ekonomia eredu bat edo beste bat, beste toki batzuetan ingurumenaren inguruan, beste batzuk ondare kulturalaren inguruan, eta beste batzuk ere kultura eta nortasun propioa daukaten lurraldeak ere identifikatzeko, ez? Eta aipatzen da, eta aipatzen da mugak ez direla beti administratiboak. Lurralde funtzionalaren eremua ez du zertan izan behar estatuekiko mugari lotutako lurralde bat, baizik eta horiek gainditzen dituena, ez. Lurralde erresilentziaren kontzeptua eta lurralde erresilentzia da lurralde kohesioari lotutako beste kontzeptu bat eta agertzen da mota askotariko krisiak kudeatzeko gaitasuna duen lurralde bezala.
Euskal Herriak krisiak gainditu ditu, jazarpen egoerak gainditu ditu, eta gaur egun agertzen ari da kontzeptu hori lurralde kohesioari lotutako kontzeptu bat bezala. Eta ekartzen badugu erresilentzia, bada estatu mugak, eta aurreko mai inguruan ikusi dugun moduan, estatu mugak gainditzeko herriak, erakundeek erabiltzen dituzten dinamikak, baizik eta badago ere kontzeptu bat lotuagoa klima aldaketarekin. Eta lurralde erresilentea ikusi eginda, ikusten duzuen hor, irudi horretan, planetak bere bizigarritasunerako 9 muga ditu horrela identifikatu da zientifikoki. Jadanik 7 aste honetako albiste izan da, jadanik 7 muga jadanik gainditu ditugu. Eta ez dago lurralde bizigarririk, ez dago lurralde kohesiorik, ez dago lurralde garapenik, ez bada lurralde bizigarria den lurralderik ez badugu, ez? Eta horre erresilentzia bat lurralde funtzional bezala ere garatzeko beharra azpimarratu egiten da. Eta honekin bukatzen dut, ekarri eta kontzeptu hoi guztiak Euskal Herrira, ikusten da aukera kontzeptu hoi guztiak modu osagarrian ulertzeko, eta adituek esaten dute, kontzeptu hoi guztien arteko erlazioak ulertzeak lurralderen garapenaren kudaketa integralagoa posible egiten duela. Eta kontzeptu hau pizka bat azalduta, uste dut hobetu ulertuko ditugula Asierrek eta Itxasok egingo dutena. Eskerrik asko, Zelai. Uste dut ja pizko gehiago ulertzen dugula oinarrizkoa txikimendua, hori behin eta berriro errepikatu dugu eta ikusi dugu goizean zehar ere eta kongresu hontan, baina baita funtzionala. Zuke pasatu behar duz? Baita funtzionala, bai erresilentea eta bai lurralde gaitasuna. Zutabeak hor ditugu eta horren inguruan einbertze gauzak egiteko. Kontzeptua eta ulertu dugu pixkoto hobekisigo zer den kontzeptu hori, zer den lurraldetasun eta lurralde kohesioa, nio joan gara ere lan aiterakoan ikustera zer den gertatzen dena edo zer den lantzen nahi dena Europa mailan. Europako talaiatik, Asier, nola ikusten dire gauzak, zer dago, ze tresnak ditugu? Egunon guztioi, lehenbizikoz. Guk gure lanan sakonki lotuta doden bi gai landu egin ditugu. Alde batez badaukago klima larrialdia eta lurralde kohesioa. Kontzeptu hauek oso zabalak dira, baina era berean oso lotuta daude. Guk ulertzen dugun zerbaitekin. Zer adibidez, guk gizarte gisa nola antolatzen garen eta planetari nola eragiten diogun eta alderantziz. Planetak guri nola eragiten digun. Gu lan honetan, behin eta berriz, izendatu dugu edo mentzinatu egin dugu Europa, Europar Batasuna. Zergatik interesatzen zaigu guri Europari buruz hitz egitea gai hauetan? Hain zuzen ere, Europari buruz hitz egin dugu bi gai hauetan, bai klima aldaketan eta lurralde kohesioan, erreferente global bat bilakatu egin delako. Eta era berean funtsezko paper bat egin duelako baitare, sare sendo bat sortzen Europako herrialde edo eskualden artean, hauek helburu komun bat ailegatzeko, eskualde hauen garapen orekatu eta iraunkorra hain zuzen ere. Ez ezagun ahaztu bi gai hauek, bai klima larrialdia eta lurralde kohesioa ez direla bakarrik kontu ekonomikoa edo kontu politikoa, baizik eta biziropen kontua dela. Hortaz, horregatik, esan dut hau. Eta esan bezala, lurralde kohesioa Europar Batasunaren helburu bada. Hain zuzen ere, horrela jaso egin da Europar Batasunaren hainbat tratatuetan, eta Europar Batasunak jomugen jarritako zerbait izan da lurralde kohesioa. Zelaik, esan du pixkat, zertan datzan lurralde kohesioa, baina badazpada ere berriz esango dut. Funtsean, eskualden edo herrialden arteko desberdintasunak murrizten duen kontzeptua da. Hau da, eskualde horiei aukera berdintasuna bermatzea. Berdin duz eskualde mota izan, adibidez, printzipio honek mesede egiten die, bai eskualde txiroei edo pobreagoei, eskualde aberatxei, eskualde garapen bidean dauden eskualdei edo eskualde garatuei, edo talanda edo hiri eremuko eskualdei.
Hau, printzipio hau aplikatzeko, ezinbestekoa da, ba, administrazio maila ezberdinen eta tokiko entitateen arteko lankidetza. Nolabait, lurraldeko esio hau funtzionatzeko. Eta era berean, baita ere, errespetatu beharko litzateke, printzipio hau aplikatzerako orduan, tokian tokiko ba, gizartea edota natura. Hortaz, lurralde koesioa baitare garapenarekin ertxiki lotuta joan den kontzeptua izan da. Historikoki, garapena azkunde ekonomikoarekin ulertua izan da, baina orain 21. mendean ezin diogu kontsiderazio horri heldu. Zeren eta larrialdi klimatikoak irakutsi digu ezin garela hazi planetaren mugetan pentsatu gabe. Larrialdi klimatikoak ikusierazi gaitu, ba, bueno, azkunde mugagabe horren eredua ez dela jada bidegarria, eta paradigma berri baten aurrean gaudela. Hain zuzen ere, ba, eszenario berri batean ongarapen hori derrigorrez jasangarria eta orekatua izan behar duen. Esan bezala, klima larrialdiak guztia aldatu egin du eta mundua ulertzeko dugun modua aldatzera behartu gaitu, guri, gizaki bezala. Garapen, eskatzen duen garapen horrek naturarekin bateragarria eta izan behar du, eta tokian tokiko baliabideak errespetatuz, esan dudan bezala. Era berean, ba, Europar Batasunak lurraldeko esirako duen agenda, jasangarritasun agendarekin errokatu du, lortu nahi diren ba, objektibo horiek oreka berdea eta iraunkorra izan daitezen, ba, bai lurraldeko esion eta bai klima aldaketa bezalako gaietan. Orduan, lehen esaten duen bezala, orain, 21. mendean, garapenaren ezaugarri berri batzuk azaldu dira hemen Europan, zelaik esan duen bezala, garapena ez da bakarrik azkunde ekonomikoarekin relazionatu behar, baizik eta erresilientiak diren lurraldeak bilatzen dira, eskualde inklusiboak izatea baitare, inteligenteak eta azken finean, bueno, aldunduak eta funtzionalak. Era berean, hemen ikusten zuten bezala, ba, bueno, Europako 2030 agendak ba, ikuspegi integral hori jaso nahi du, nolabait ba, eskualde funtzionalagoak eta jasangarriak izan daitezen. Baita ere, gure lanan azpimarratu egin dugu demokrazia eta parte hartzearen garrantzia, zeren eta helburu guzti hauek lortzeko, Europak parte hartze handiago baten aldeko apustu egin du, erabakik hartzerako orduan, eta Europaren aburuz ahotsa izan behar dugu guk herritarrok bezala, gure eskualdea nola kudeatuko den erabakitzeko eta larrialdi klimatikoari aurre egiteko. Hildo honetan jarraituz, gobernantza eredu berriak eskatzen dira, presenteago edukitzeko ba, bai gu herritar bezala, eta herritarrok erabakitzen ditugun erabaki horiek ba, bidezkoagoak izateko eta pertsonen benetako beharrak isla daitezen. Baita ere gure lanean ba, mugalde edo mugaldeko eskualdei erreparatu egin diogu. Honetan Europak ba, kohesioa lantzeko erreminta edo tresna asko eskuan jarri digute, adibidez B-Solutions deiturikoak. Hauek, ba, bueno, koesioak planteatzen dituen arazo espezifikoa konpontzeko ematen dizkigute. Adibidez, Europan Rineko eskualdea daukagu, historikoki oso eskualde importantea izan da bai merkataritzan eta bai navigazioan eta bar. Eta eskualde horretan, ba, oztopo administratibo zein juridikoa gainditzeko, ba, adibidez, ba, B-Solutions editorikoak ditugu, koesioan nolabait hobetzeko. Azkenik, AFOMEF eskualde funtzionali referentziak nahi diogu, eskualde funtzionalen kontzeptua landu egin dugu, non eskualde hauek, ba, bueno, ba, muga administratiboetara mugatu beharrean, irtenbide komunak aurkitzeko elkarlanean izateko ba, eskubidea donola baita eman digu Europak. Esaterako, AFOMEF oraindik fase esperimentalean dago, eta naiz eta estrategia eta funts propioak izan. Azkenik,
aipatu nahi dut, gu gizarte gisa orain aukera berrien aroan gaudela lurralde kohesioan sakontzeko. Aurrera egiteko gune paregabean gaude, hain zuzen ere, ba, bueno, eremu partekatua sortzeko aukera mandigolako Europak, AFOM-FM bitartez. Elkarlanean ba, ikuspegi integral bat sortzeko, eta kontuaz da gaur egungo arazoa konpontzea baizik eta entorkizuneko erronkei aurre egitea. Horregatik, ondori bezala, esan dugu ba, Europa eta munduari begiratu nahi diogula, baina Euskal Herritik eraikiz. Ondorioz, esan dezakigu, ba, ezin dela hitz egin lurralde kohesioaz klima larrialdia aipatu gabe, bien arteko harremana ba, nahi zein delako. Eta ikuspegi iraldatzailea behar dugu gure gizartean, eta aldaketa horrek ba, funtsezko lau elementu izan behar ditugu kontuan, honekin bokatzen dut. Lehenbizikoa, lurralde kohesioaren ikuspegi integrala eta garapen eredu eraldatzailea beharko du, eredu berri horren kudeaketa demokratikoa bermatzea, erabakiak hartzeko prozesuetan herritarrak barne hartuko dituzen gobernantza eredu berritzailekin, lurraldeen arteko lankidetzan sakontzea, metatutako esperientzia aprobetxatuko duten tresna eta dinamika berriekin, eta azkenik, guztiok gai horien inguruko hezkuntzarekin eta kontzientzia sozialarekin konpromisoa hartzea. Eskerrik asko. Azier. Ikusten dugu ordun Europan eta munduan ere hor demokrazia parte hartzailea bilatzen dugula, gobernantza eredu berriak bilatzen ditugula, eremu funtzionalak, guain erran behar da ere AFOM-EF programa hori guantzen bertan deialdi idekia dagola, aizten ikusi dut hor Arola Urdangarin, nahen etikan eureskualdetikan kudeatzen nahi diren programa, aukera ederra, bada mamia, badire gauzak, bada edukia, bada nun begiratu eta nundikan ikasi. Badugu mamia erraten ginen eta badugu amia ere itxaso. Zer da egin duguna, ikusten duzu definitu, konzeptualizatu, diagnostiko bat egin, ikusi zer den gertatzen dena Europan eta hurbildu gara Euskal Herrira. Eta Euskal Herrian lurralde ezberdinetan dagona aztertu dugu, ikusi dugu hainbertze eragile badirela, hainbertze tresna, hainbertze plan, hainbertze estrategia, hainbertze helburu ezberdin, eta batzutan ez garela sobera elkarrekin konpontzen gauzak elkarrekin egiteko. Bino baditugu batzen gaituzten gauzak. Orduan, landu dugu amia, eta amia hori lau zatitan antolatu dugu, alde batetikan kooperazioa, bertsaldetikan lurralde kohesioa, parte hartzea eta aldaketa klimatikoa. Gaur itxaso, bakarrikan bi ataletan sartuko da, baina bai erran ami hori idekia dagola, hor ikusi dugu edo saiatu gara gure ahultasunak eta gure indarguneak eta gure aukerak ongi markatzen, eta hortikan gero ondorio batzuk ateratzeko. Itxaso, zuria da hitza. Bai, egun guztioi. Bueno, erran duzu moduen, Euskal Herriko lurralde kohesioa eta demokrazia sakontzea erronka oso konplexua da. Eskualdean hitzen arteko oreka talkarrana eskatzen baitu. Eta gainera lurralde kohesioa ulertu behar dugu 20. mendeko ikuspegi global batetik planteatua. Gaur egungo eta etorkizuneko aldaketetara egokitzeko gaitasuna izanik. Hori dela eta funtsezkoa da klima aldaketaren testuinguruan lurralde kohesioaren garrantzia azpimarratzea. Era berean, lurralde kohesioaren politika artikulatzeko funtsezko bi tresna daude, alde batetik lurralde lankidetza eta bestetik parte hartze soziala. Hortaz, guk egin dugu azterketa kualitatibo bat eta azterketa kualitatibo hau osatzeko AMI analisia erabili dugu. Lurralde lankidetza eta herritarren parte hartzaren aukerak, mehatxuak, indargunak eta horreziak identifikatzeko. Analizion esker, ba ikusi da garrantzitsua dela lurralde ikuspegi integrala txertatzea, lurralde realitate ezberdinen elkarrezagutza bultzatzeko eta lurralde kohesioaren paradigma berrian erronkak partekatzeko. Hortaz, ba, saiatuko naiz labur-labur AMIaren emaitzak azaltzen. Lehenengo ardatza lurralde lankidetza da. Eta lurralde lankidetzaren arteko azterketa kualitatiboak agerian utzi du eztabaida sakon bat irekitzeko beharraz. Gaur egungo muga administratiboak gainditze dituen gobernantza partekatu bat ezartzaren komunigarretasunaz eztabaidatzeko aukera emango diguna.
Euskal Herriko lurralde lankidetzaren indargune nagusia erronka komunei aurre egiteko gaitasuna da. Mugaldeko eskualdea oso espazio aktiboa da, espazio bizia da, eta lotura historiko, sozial eta kultural estuak ditu. Euskal gizarteak gaitasun handia erakutsi du mugetatik haratagoko harremanei heltzeko. Mugak, zailtasunak eta oztopoak sortu badituzte ere, euskaldunek lotura naturala izan dute banalorren bialden artean. Ezarritako mugak gainditzeko trebetasun horrek kultura eta gizarte kohesio bakarrari austea ahalbidetu du. Mugak oztopoak dira elkar ezagutzeko eta elkarrekin aritzeko, baina aldi berean oztopoak gainditzeko dinamika eragileak ere dira. Eta Euskal Herria erresilientea dela erakutsi du. Bestalde, Europar Batasunak lurralde gaitasun komunak dituzten lurralden arteko lankidetzaren aldeko apustua egin du. Hortaz, Europar Batzordeak 2021-2027 aldirako luzatuko du Border Solutions ekimena. Ekimen honen helburua mugen eragin negatiboak eta oztopoak lankidetzan aztertzea eta irtenbidea proposatzea da. Ildo honetan, Nafarroako Foru Erkidegoa hasi da oztopoen azterketa bidari ekiten eta jada badu txosten bat honen inguruan. Hortaz, ildo honetan hurrengo pausa izango litzateke Euskal Herriko mugako lurraldeen arteko oztopo eta irtenbideen azterketa egitea. Beste indargune eta aukera bat Mendebaldeko eremu funtzionala da, Haserrek aipatu duen moduan, AFOMEF. AFOMEF lurralde dimentsuak lurraldeko eragileen topaketak eta elkar ezagutza errazten du. Europoko erakundeek onartu eta baliotze dute AFOMEF osatzen duten lurraldeen arteko interakzio eta interdependentzia handiko lurralde eremua dela. Lurraldea eremu funtzionaltzat hartzea oso baliagarria izan daiteke lurralde kohesioa eta klima larrialdiaren zerikusia duten zenbait konturako. Hala eta guztiz ere, honek ere ditu bere ahulezi eta mehatxuak. Oraindik ere, hainbat oztopo eta muga pairatzen dira lurralde lankidetza hori erabat funtzionala izateko. Eta urratsak ematen jarraitu behar da Europako integrazio politikaren baitan. Bestalde, Euskal Herriko lurralde lankidetzat hainbat ahulezi ditu. Izan ere, Euskal Herriko lurraldeek ez dute gobernantza sistema propiorik. Ez dago fome feremu funtzionaleko lurraldeen lankidetzarako espazio komun egonkorrik Europako programa zehatzetik haratago. Gainera, lurralde lankidetza okirik gabe oso zaila izango da Euskal Herriko lurraldeen ikuspegi funtzionala garatzea. Horren ondorioz, arriskoa dago lankidetzarako eta finantzaketako aukera galtzea. Bestak beste, oraindik ere esperimentazio fasean dagoen Mendebaldeko gune funtzionala, AFOMEF, Europako finantzaketa berezitua galtzea edo txikitza gerta daiteke. Bale, bigarren ardatzari erreparatuta, herritarren parte hartzari dagokionez, egindako analisi kualitatiboak gogoeta eta zebarako aukera eman digu. Euskal Herri mailan hausnarketa deliberazio eta elkar ezagutzarako espazio sozial partekatu bat eraikitzeko beharraz. Eztabaidako gune sozial honek mugetako oztopoen azterketa kualitatiboan parte arte daiteke. Eta horiek gainditzeko dagozkion lurralde gobernantzako sistemetan irtenbideak proposa daitezke. Honen Eusko Ikaskuntzaren papera, Eusko Ikaskuntza esperientzia eta bilbidea AFOMEF lurraldeen erreferentzako eztabaida gune gisa bilakatu daiteke. Beste espazio eta sare sozial batzuekin lankidetzan, hala nola garapen kontseiluarekin eta beste erakunde batzuekin. Erakundeen arteko lankidetza estutzeko aukera dago, herritarren parte hartzea sustatzeko. Hau da, Eusko Ikaskuntzaren eta beste erakunde batzuen arteko lankidetza eta kooperazioa estutzeko aukera eta interesa. Herritarrek parte hartzeko eta deliberatzeko espazioak modu egituratuan bultzatzeko dituen sare bat sortzeko. Bestaldetik, ahulezi eta maitxoei dagokienez, herritarren parte hartzea egituratzea zailtasun ugari ditu. Planen eta estrategietan lanketan, baina bereziki emaitzen segimendu eta baliazio prozesuetan. Herritarren parte hartzea ez dago behar bezala egituratua eta administrazio arloan geratzen da zeregina. Honen ondorioz, herritarren inplikazio eta informazio eskasa eragiten du. Eta herritarren urruntze eta sinesgarritasun krisia eragotzen ari da. Ta bukatzeko, bai. Amiaren ondorioak aurkeztuko ditut. Ba, ikusi dugu beharrezkoa dela agenda publikoan lurraldetasunaren gaia sartzea. Bai lurralde atxikimenduaren ikuspetik, baita dimentsio funtzional edo aplikatutik. Gai honen inguruko ez jakitasun handia dago, eta pedagogia lana egitea beharrezkoa da, bai gizartearen, bai erakundeen aldetik. Gainera, posible eta egokitzat jotzen da lurralde garapen kontseiluaren antzeko espazio deliberatibo bat sortzea, lurralde kohesioaren erronkak eta ezagutzak sakonago lantzeko.
Horretarako, Europar Batasuneko lurralde laborategiak tresna egokiak izan daitezke, lurralde garakoen kontseilu bat sortzeko. Eta ere berean, Euskal Herriko lurraldeek gobernantza esparru partekatu izatenen inguruko gizarte eztabaida sustatzea egoki eta posible ikusten da, lurralde kohesioa lortzeko. Eskerrik asko, Itxaso. Babazen, mamia ere amian. Xume-xume, bost ondorio nagusi, atxikimendua, abia puntu, lurralde atxikimendua, abia puntu, lurralde kohesio integrala dugu helburu, ikusi dugu zer den hitz hori ere integrala zerra nahi duen, lurralde elkarrizketaren biharra, gehigo egon bihar gara elkarrekin, gehigo solastu bihar gara gure artean, gehigo sortu bihar dugu elkarrekin, eta elkarrekin ere eraiki behar ditugu bide berriak. Irakurketa garaikidearen gai batzuk, klima larrialdia lurraldea, zen nolako eragina duen lurraldean, hor gauz guzti horiek zen nolako garrantzia duen, eta hori kontutan hartu behar dugu denbora guztian hor dugula eta horren erronka horreri elkarrekin egin behar dugula. Azken finean, ikusten da, dinamika eta tresna berriak bihar ditugula ere, gure gizarteak parte hartzeko inbertze gauzetan, eta hortikan sortzen diren gauzak eta proposamenak ere luzatzeko eta plazaratzeko denok elkarrekin eta instituziotara eramateko. Bino ondorio hauek jaso ditugu, bino akitzen dugu eta bukatzen dugu galderekin, zelai. Ze galderak ditugu guain plazaratzeko? Bai, ikusi dugu, ez dakit, entzuten da? Bai. Bale. Ikusi dugu ondorioak irekiak direla eta batez be beharrizkoa dela da elkarrizketa egituratu bat antolatzea. Ez? Behar dituen zilegitasun guzti horiek josteko eta ondorio adostuetara heltzeko. Eta horretarako heldu garena da eragile asko eta ditu asko parte hartu dute egindako ikerketan eta galderak partekatzaren garrantziaz. Eta horregaitik erantzunak oraindik ez dauzkaten galdera horiek jarri nahi ditugu mai gainean, ez? Ia jabetzen garen nolako arriskuak ditugun lurraldetasunari ikuspegi partekatuari heltzen ez badiogu. Jarraitzen baldin badugu ikuspegi lurraldekako eaen gertatzen dana, ezagutu gabe Nafarroan gertatzen dana, Nafarroan jardunez ondo ulertu gabe iparralden gertatzen dana, lurraldearen ikuspegi partekatu hori ez lantzeak zenolako arriskuak dituen gaur egun klima larrialdia aurrean dugularik. Eta ez klima larrialdia bakarrik, baizik eta duen krisi sistemikoak, demokrazia, zaintza, gaur goizean aipatu diren hainbat, eta egun hauetan aipatu direnak, ez? Ia, beste galdera bat litzateke nahikoak diren gaur egun ditugun egiturak lurraldearen ikuspegi integral hori lantzeko. Eta zertan indartu beharko genuken Euskal Herri mailako lankidetza soziala eta instituzionala, ze tresnak egin behar dugu parte hartze hori egituratua izateko. Eta herritarrak entzuna izateko, lehen Kristinak esaten zuen. Herritarrok sentitu behar dugu hartzen diren erabakitan parte garela, modu batean edo bestean. Eta orduan, ze tresnak beharko genituzke horretarako. Eta gero, azkenengo galdera iruditzen zaigu oso sugerentea, denok ari gara, erakunde guztiak ari dira, eragileak ari gara, denok ari gara klima larrialdi horren erronkaz jabetzen, eta Europa mailan ipini dizkigute ebaluaziorako gune batzuk. 2030 izango da lehenengo ebaluazio gunea. Eta horra zerera emango dugu. Lurralde gobernantza sistema bakoitzak lortu dituen aurrerapenak eta dituen zailtasunak, EAEk lortu dituenak, Nafarroak lortu dituenak eta iparraldeko erakundeek lortutakoak, edo gai izango gara aurkezteko lortutako aurrerapenak eta ditugun zailtasunak eremu funtzional bezala. 2030 hor dago, lehenengo ebaluazioa izango da. Abian jarriko bagina 2050 bigarren ebaluazio horretan gai izatea erantzun horiek egitea, nik uste dut aurrera pausu garrantzitsua izango litzatekena. Darki.
Galdera horiekin gelditzen gara, eta guain irakurri behar dugu xume-xume eta labur adierazpen bat. Mozet, dituko gara, eta bihar ginen txalora. Denbora, zelan gabiltza. Hau da, egiten dugun proposamen ireki bat, lurralde kohesioaren eraikuntza partekatua, etorkizunera begirako gonbita, construcción compartida de la cohesión territorial, una invitación al futuro, construcción partagée de la cohesión territorial, una invitación por l'avenir. Antxon Lafontek adierazi izan duenez, nortasunik gabeko lurraldea lurzorua besterik ez da. Hitz horiek argi uzten dute lurraldea ez dela soilik espazio geografiko bat, baizik eta gure nortasun emozional eta soziala eraikitzen duen esparru zabalare. Horregatik, baitzen gaituena, lelopean konpromiso sendoa berretsi nahi dugu, lurralde kohesioaren bidez gizarte sendo eta kohesionatuak eraikitzaren alde, gure lurraldearen aberastasun askotarikoa eta berezia zainduz. Gaurko bulkura honetan, Euskal Herriko lurralde kohesioaren erronka nagusiak aztertu eta horren bidez lurraldetasunaren irakurketa garaikedari bide emata izan da gure helburua. Etorkizunera begirako bide berriak zabaltzeko asmoz. Lurralde bizia, lurralde funtzionala. Mendeetan zehar, euskal gizarteak bere nortasun propio eraiki du. Lurraldearen, kulturaren eta hizkuntzaren arteko lotura astua, oinarri hartuta, lurraldearekiko atxikimendu handia erakutsiz. Gaur egun ere, erronka berriak ditugun aurrean. Ditugu aurrean, hala nola, klimalarrialdia, globalizazioa eta hamaika krisialdi mota. Demografikoa, hornikuntzarena, demokratikoa eta bar. Hori guztiek aurrez aurre jartzen dizkiguten erronkak handiak dira, eta gure lurraldearen kohesioa indartzeko beharra nabarmentzen dute. Euskal Herria lurralde bizia dela bia puntu hartuta, herritarren bizipenetatik eta testigantzetatik aztertu ditugu muga lurraldean gertatzen diren harremanak eta diasporako kideek lurraldearekiko duten lotura. Ondorio nagusia da lurralde bizia izaten jarraitzeko oztopo gainditu eta erakunde komun sendoak eraiki behar direla. Bestalde, Euskal Herriko herritarrek lurraldeari dioten atxikimendu sendoak aplikatua izan behar du, hots funtzionala. Bizitzaren ohiko eremuetan oztoporik ez duena. Lurralde funtzionala zer den definitzeko lurraldetasunaren ulerkera garaikidea landu beharko genuke. Ulerkera horretan sakontzeko hainbat gai daude solas egiteko. Hala nola, klimalarrialdiak lurralde garapen ereduetan duen eragina, lurralde kohesioaren begirada integralaren erronka, lurralde lankidetzan eta gobernantza demokratikoan sakontzeko bideak eta bar. Asmo hori erronka bihurtzeko garaia da eta horri heltzeko ko sorkuntza eta ko eraikuntza prozesuak abiatzea da gure proposamena. Profundizar en la democracia a través del diálogo y la cooperación, mirando al futuro. En el siglo XXI, para desarrollar la competencia territorial, debemos profundizar en el carácter funcional del territorio. Si queremos ser un territorio más democrático, más cohesionado, resiliente e inclusivo, tenemos que avanzar en este camino. Y para llegar a ello, debemos articular entre todas y todos las dinámicas que nos permitan abrir un diálogo deliberativo participativo de calidad para sentirnos parte de las decisiones que constituyen el futuro. A través de estas reflexiones y como consecuencia de las jornadas de hoy, os presentamos las siguientes propuestas. Invitamos a trabajar el reto de la territorialidad con herramientas del siglo XXI a través de procesos de co-creación y co-construcción, dotándonos de espacios participativos para conocernos mejor y reflexionar conjuntamente. Articulemos espacios para construir el territorio del futuro, entre los agentes y la ciudadanía de los diferentes territorios y en colaboración con las instituciones. Concilier le changement climatique et la cohésion territoriale. En combinant ces deux défis, nous pouvons construire un avenir plus soutenable et faire valoir les outils européens. Le Pays Basque, en tant que territoire fonctionnel, a une occasion unique de construire un territoire inclusif, résilient et démocratique et de gagner en visibilité en Europe, en tirant les meilleures parties des ressources disponibles. Mugak gainditzeko harremanak sendotzea, gure beste proposamen bat.
Euskal lurraldeen arteko harremanak eta dinamikak indartu nahi ditugu. Eta baita Euskal lurraldeek beste lurralde batzuekin dituzten harremanez hausnartu ere. Bi helburu dituen proposamena egiten dugu. Batetik, mugalde bateko eta besteko eragilekin, lurralde kohesioan sakontzeko eta erakunde komunak indartzeko behar diren galderak partekatzea. Bestetik, lankidetzan deliberatzeko espazio bat sortzea. Deliberatzeko gune horren bidez, herritarren parte hartze aktiboa eta arduratsua egituratzeko sistema bat lortzea sustatu nahi da. Gizarte kohesionatuago eta demokratikoago bat lortzeko. Euskal Herriko herritarra gara. Eragileak gara eta erabakiak hartzen ditugu. Gure esku dago tresna horiek lankidetzan eraikitzea, gizartearen inplikazio dinamikoaren bitartez eta erakundeekin elkarlanean. Ondorengo belaunaldiei etorkizuna izango duen lurraldea eskaintzeko. Eskerrik asko.